Gerrate bat, gorabera handiko egun bat, hiru gazte eta frankotiratzaile bat. Bisuek eta Musik 14 urte dituzte eta zulo batean bizi dira. Goizero, janaria aurkitzeko asmoz, haien hiri ustuan zehar ibili behar dute, hondakin artean. Bestalde zain dute Jaguar, lehen maisua zena eta orain armada bateko burua dena. Bera, janaria eman eta misio bat burutzeko esango die. 12 urtekoa basekin bete barko dutena. Euren lagunak hiltzen ari den frankotiratzailea aurkitzea. Hiru dira eta frankotiratzaile bakarra. Pertsona asko ditu, denak era berean. Lehenengo gorputzeko leku batean tiro egin eta 5 segundu pasata gero buruan ongi destatu eta guztiz akatzen ditu. Zer gertatuko ote da? Bere misioa burutuko aldute?